Bueno, 2015tik Urretxu Zumarraga badauka euskararen transmisio mahaia. Eta bertan, euskaltegi, ikastetxeak eta udaletako ordezkariak biltzen gea, euskararen transmisioak funtsezkoa delako erabilerari dagokionez. Badakigu halaber, bi herri hauetan, etxe gehienetan euskara ez dela hizkuntza nagusia, baina hezkuntza sistemari esker haurren eta gazteen ezagutza bermatuta dago. Baina nahikoa al da ezagutza? Azken kan erabilera datuen arabera, haurrek euren arteko elkarrizketetan 18% entzuten da euskera. Eta helduen kasuan berriz, 10%. Euren arteko elkarrizketetan. Hori da entzuten dena azken neurketaren arabera Urretxu Zumarragan. Aldiz, helduak eta haurrek elkarrizketa dutenean 29an entzuten da euskara. Beraz, badago helduen aldetik belaunaldi gazteei euskera transmititzeko borondate bat, nahi bat. Horrez gain, datuek diote gero eta guraso gehiago direla euskararen ezagutza dutenak. Etxetik baino eskolatik jasoa gehienak. Eta nola lortu ezagutza hori erabilera bihurtzea, euskararen erabilera bihurtzea? Gurasoei asmo horretan laguntzeko asmoz, gonbidatu ditugu euren esperientzia partekatzera gurekin, June Fernandez eta Xabi Paia. June Fernandez Casete, kazetaria da. Eta asko kostatzen zaio nongoa den galderari erantzutea. Getxon, Mungian, Managuan egin du kazetaritza, El Paisen hasi zen lanean eta gerora Pikara magazina sortu zuen. Hedabide askotan kolaboratu izan du eta bereziki Argian. Bere ibilbidea militantzia feministak zipriztintzen du beti eta euskaltzaletasuna eta LGTBI uztartzen dituen bi proiektutan parte hartu du. Xabi berriz, Xabi Paia Ruiz, bertsolaria, interpretazio eta itzulpengintza ikasketak egin ditu, itzultzaile, bikoizlari, ikerlari, irakasle lanetan ibilia da, baita Donostia 2016 kultur hiriburutzako zuzendaritza lanetan ere, beste gauza askoren artean. Gauza asko egin ditu eta gehienak hizkuntzari lotuak eta egun Getxoko udaleko kultura zuzendari lanetan ari da. Gidari lanetan berriz, Beñat Zamalloa dakizu, Aretxabaletakoa, ikus-entzunezko komunikazio ikasketak egin ditu, besteak beste, eta kazetari aritu da Berrian eta EITBko irratietan. Baita kazetaritzako Rikardo Arregi saria jaso ere, 2014an. Eta egun, Urretxuko udalean dabil gazteria eta euskera teknikari. Normalean, txaloz hartzen dira hitz egitera datoztenak, baina kasu honetan, ohitura hori aldatu nahi genuke eta txalo jo nahiko genizueke zuei, entzutera zatoztenoi. Uste dugulako zuek, zuen gauza guztietatik tartetxo bat egin eta hona etortzea gai honi buruzko hitzaldi bat entzutea, merezi duela txalo bat gure aldetik zuentzako ere bai. Beraz, lehenengo txaloa zuentzako da. Bai, Jone Fernandez eta Xabi Paia, arratsalde on, zer moduz? Bizirik. Bizirik diozu gaixorik zaudelako. Hori da, badaezpada nik garbi utzi nahi nuen hori, bai, hau da, bafa ez daukat. Kasualidadez, gurasotasunaren ezaugarri bat da ume txikien gaixotasunak, herentzian behetik gora jasotzea, eta ostiraletik patxal samar, antibiotikoei esker bizirik, eta hau da, behintzat horrela lizentzia bat daukat, zerbait arraro esaten baldin badut, esateko botiken ondorioz izan dela. June, zu zer moduz? Ondo esan beharko, ja, esker. Bale, demagun, La Vega garaikoan ez, elkartzen zaretela kalean, elkar ezagutu gabe,. Dela Bilbon, dela Getxon, eta topo egin, edo topusta egin duzuelako, edo dena delakoagatik elkarrekin hitz egin behar duzuela, inertziaz, ze hizkuntzatan egingo zenukete? Ba, nik uste dut aldagai asko daudela hor. Osea, egia da nire inertzia orain dela gutxi arte gaztelania izan dela, onartu behar dut, eta nire kasuan euskaraldia, lehenengo euskaraldia izan zen klabea aldatzeko nire eguneroko ohiturak, eta euskaraldiari esker hasi nintzen egunerokoan saiatzen lehenengo berba euskeraz eta hori, ez? Baina uste dut oraindik ere aurreiritziek asko funtzionatzen dutela, ez? Orduan uste dut inertzia desberdina izango litzakeela, ba, adibidez, ez dakit, Bilboko auzo batean edo bestean topo egingo bagenu, ez? Ez da berdina Indautxu edo Bilbi edo Otxarkoaga, edota Bira kultur aretoa, ez? Bira kultur gunea, aurrekoan egin genuen topo hor, edo kafe antzokia, edo farmazia bat, edo Zara Home adibidez, ez? Osea, uste dut, hori Euskaraldian, ahobizi holan publikoki izateko konpromisoa hartu nuenean, hortaz konturatu nintzen, ez? Ba, zergatik kostatzen zaigun hainbeste hitz egitea euskeraz, Zara bezalako denda batean, edo Gran Vian, eta ez horrenbeste, gertuago sentitzen ditugun espazioetan, ez? Eta gero, bueno, ba, Xabi adibidez pertsona zuri bat da, baina ohartzen naiz, ba, zuria izango ez balitz, seguruenik are gehiago kostatuko litzaidakeela berari lehenengo hitza euskaraz, ematea, edo estetika, ez? Ba, segun eta ze estetika ikusten diodan, ba, pentsatuko dut euskalduna da ala ez, euskaltzalea da ala ez. Orduan, bueno, uste dut, hor dagoela, ez? Komunikazioneko konplexu bat eta aldagai pila mugitzen direnak. Bai, nik gauza bera egia da, justu aurreratu duen moduan, ez da galdera bere oinarrian dagoena, elkar ezagutzen genuelako, edo nik behintzat, June jarraitu izan dut, eta larunbatean elkarrekin topo egin genuen Biran, eta jakina euskaraz Biran, Bilbon bertan, nik esango dut, ni ez naizela eredu onena galdera honi erantzuteko. Estres linguistikoa asko sufritzen dut, ni itzultzailea naiz, formazioz interpretea, eta kosta egiten zait jendeak, gaizki pasatzea. Eta, o igual titular bat ematekotan, begira ze erraza zen erantzutea, gaztelaniaz, baina iruditzen zait esatea, ziurrenik testuinguruen 70% batean, hau da, pixka bat gehiago bai nik euskaraz egingo niokela, pentsatuko nukelako gaztea da, hemengoa ematen du, aurreiritziak, beti, baina horrela da, nik, uste dut hemen kontatuta nagoela, hizkuntzari dagokionez aurreiritziak zentzumen araknidoa direla, Spidermanen zentzumen araknidoa, babesteko erabiltzen ditugu. Esaten dugu, ematen du hemengoa, gaztea da, honek denbora izan du D eredura joateko, eta joan ez bada, euskaltegi batera joateko. Bueno, ba, azkenengo parte hau onartuko dizuet nire bizitzako azken urteetan ezabatzen ari naizela. Eta oso titular gogorra egiten zait, baina bizitzan aurkitzen ari naizen zerbait da. Ikusten ari naizela 40 urteko pertsona bat, ba, agian Euskal Herrian jaio zena, eduki zuena euskara ikasteko aukera eta bat, portzentaia batean ulertuko nuke oraindik euskaldundu ez izatea hainbat motibo egon daitezkeelako, baina eske portzentaia hori oso handia da nire inguruan. Alaba nagusiaren ikastolako lehenengo eguneko bilerara joan nintzenean, hurrengo astean Berrian idatzi nuen zutabe bat, ezin nuelako sinetsi, gurasoen gehiengoak euskaraz ez jakitea. Benetan une horretan aukera eman izan balidate, esango nuen, barkatu hizkuntza politikako departamentua jaurlaritzan itxi dezatela ja, ez du ezertarako balio. Edo hori, edo kontrakoa, edo neurri gogorragoak, edo gurasoen arteko akordioak, edo hitz egingo ditugun beste hainbat gauza. Beraz, 70% batean nik uste dut euskaraz egingo niokeela, euskaldun itxura du. Ez zaizu iruditzen? Zuen aurreiritziak aktibatzen ari naiz, baina hala da. Bai. Eta, claro, nik beti esaten dut aurreiritzien aurka egiteko modu onena zein da? Ezagutza. Eta aurreiritzien desmitifikazioa. Hau da, beltza bada, jo, ba, ez du euskaraz jakingo. Baina Markinan edo Ondarroan horrek ez dizu balio. Ze Markinan niri gertatu zait, denda txinatarrera joatea, gaztelaniaz galdetzea zen. Nola jakingo dute denda txinatar batean euskaraz? Eta txinatarrak deitzea bere ilobari, bere iloba etortzea eta esatea, ¿qué queréis? Un martillo. Euskaraz bakizu? Berak niri eta nik, ez dut jakingo ba. Ze duzue ba? Mailu bat. Ah, mailu bat. Horregatik lekua aurre eta onena ezagutza dudarik gabe. Nik uste dut euskaraz egingo genuela. <laughs> Razionalki eta irrazionalki kontatu duzuen horretatik, nahasia edo bereizia, nahi duzuen gisan, ze harreman duzue une honetan euskararekin? Hau da, ze pentsamendu eragiten dizue, ze sentimendu? Buf, a ber, Argian idatzi nuen zutabe bat orain dela ez asko, eta esaten nuen, bueno, ikuspegi feministatik, ez? Orduan esaten nuen, ba, nolabait euskaldun txar izan garenok edo euskaldun motx, edo deitu nahi duzuen moduan. A ber, azaldu behar dut, nik txikitan, euskara jaso nuela nire amagandik, baina nire ama euskaldun berria zen, ez? Gero azalduko dut luzeago historia familiarra galdetuko duzulako, baina kontua da, bueno, ni naizela hori, ba, ez dakit, ez da nola deitzen garen, ez? Ba, ikasi nuela euskera eta gaztelania aldi berean, baina gero, ba, nire inguruko inertziagatik azkenean lehenengo hizkuntza izan da gaztelania. Baina ez naiz euskaldun berria ezta ere, ze jaio berritan, osea, 2 urterekin hasi nintzen euskaraz hitz egiten, gaztelaniaz hitz egiten hasi nintzen, momentu berdinean, ez? Orduan, kontua da, gero, nire bizitzan zehar inertzia izan da gaztelania, azken urteotan hasi naiz aktibatzen gehiago, euskararekiko, eta orduan aipatzen nuen nire egoeran gaudenok edo euskaldun berriak direnek, emakumeon kasuan bereziki, sentitzen dudala hiru emozioek daukatela sama handia, eta horiek dira lotsa, kulpa eta autoexigentzia. Orduan, nik hiru emozio horiek oraindik ditut euskararekiko, ez? Hau da, askotan lotsa sentitzen dut eta autoexigentziari lotuta, osea, sentitzen dudalako igual nire euskara maila ez dela nahikoa ona, C2 atera dut eta oraindik sentitzen dut ez dela nahikoa ona, liburuak idatzi ditut, osea, inoiz ez dut sentituko, ez, nire, eta egia da agian, dedikazio gehiago handiagoa eskaini beharko niokela, baina askotan gaztelaniaz gauzak esaten ditugu txarto, ez? Podemos ser leístas, adibidez, eta ez daukagu konpleju hori, ez? Baina nik hitz egiten dudanean euskeraz, etengabe naiz kontziente, hanka sartzen dudala, ez? Eta orduan, ba, lotsa konpleju pila bat, ez? Gero kulpa edo erruarena, ez? Ba, azkenean uste dut zaila dela ardura hartzea, hau da, kulpa baino ardura hartzea, ez? Eta hori da ni azken boladan egin dudana, baina egia da iraganek, osea, badaukadala horrelako, jo, ba, kazetari moduan nire inertzia izan zen gaztelania, kostatu zitzaidan ohartzea zapalkuntza linguistikoaz, ez? 30 urterekin ohartu naiz honetaz, kostatu zait, bueno, ba, militantzia puntu hori edo kontzientzia politiko puntu hori garatzea, eta adibidez, ba, Pikara Magazine aldizkaria sortu nuenean, azkenean gaztelaniara jo genuen, ez? Orduan, bueno, ba, ze importantea den pasatzea, pues, del latigazo de, ez, bueno, horiek dira nire bekatuak, eta ardura hartzea, ez? Orduan egun adibidez Pikaran ja ez nago, koordinazio lantaldean, baina jarraitzen dut kolaboratzen eta nire kolaborazio gehienak euskeraz dira, ez? Eta euskara plan bat, bultzatu dut Pikara barruan, ez? Orduan, bueno, ba, orain nago gehiago, ba, bakeak egiten, ez? Nire prozesuarekin, eta sentitzen, bueno, ni elebiduna naizela, osea, beti izango naiz elebidun, jaiotzetik izan, hor, paralelismo asko egingo ditut, LGTBI kontua eta euskaldun kontuaren artean, eta niretzat paralelismo bat da, hain zuzen ere, ni hasi nintzela elebidun izaten eta bisexuala, eta momenturen batean, jaso nuen hegemonia linguistikoa eta heterosexualitatearen araua, ez? Osea, nik horrela bizi izan dut, orduan nire bizitzako momentu batean, ba, erabaki nuen lesbianismo politikoa edo besarkatzea, hau da, hetero arautik askatzea a lo grande, ez? Esatea, ba, venga, izango naiz lesbiana, politikoa, hola, ez? Eta volantazo moduko hori hartu nuen, ba, joera inertziatik ateratzeko, ez? Eta euskalduntasunarekin, ba, pixkat hori, ez? Ba, elebiduna nintzen, hegemonia linguistikoak eraman dit nolabait euskarari bizkarra ematera eta gaztelania, izatera nire hizkuntza nagusia, eta bueno, ba, azken boladan nabil, ba, horri buelta ematen, baina, ba, finean nire osea, nire egia edo barruan daukadana da elebiduna eta bisexuala naizela. Bueno, hori da, paralelismo posible bat. Estresarena be bai aipatuko dugu, super, hor niretzat oso antzekoa dela, estres linguistikoa eta hori, ba, estres, LGTBI pertsonan estresa eta askotan aktibatzen da hori be bai, ez? Xabi, zure kasuan? Razionalki eta emozionalki eta hasierako horretan egia da, hari asko ikusten ditudala, baina agian ni orain pixka bat zentratuta nago aldaketa. Aldaketa handi bat bizi izan dut. Uste dut esaera bat dagoela 20 urterekin denok aldatu nahi dugu mundua, eta 20 urterekin munduak denak aldatu gaitu. Bai, eta agian ez dakit hor izango dan edo beste era batera gauzak sentitzea, gauza askotan bat egiten dut Junerekin, ezin da hain arraroa izan gure bizitza ere. Nik ez nuen euskararik jaso etxean. Gure etxean gaztelania izan da beti nagusi. Guri maitasun hitz ederrenak amak gaztelaniaz esan dizkigu te quiero mucho, dus dus. Ni dus dus naiz gure etxean, gure amarentzat. Eta baina berak erabaki zuen gu ikastolara joatea. Erabaki oso arraroa, ez? Nolabait esaten duzu, berak ez daki, baina guk jakin behar dugu. Ba, bueno, norbaitek pentsa lezake, baina hasieratik zure bizitza hala denean, ba ez duzu zalantzan jartzen. Zuentzat agian arraro izan daiteke ez dakit, aitarik etxean ez egotea, baina aita itsas gizona izan dugunontzako, aita gabe bizitzea edo aita joaten denean negarrez egitea, ba ohiko zerbait izan daiteke, bai. Eta euskara ikasten hasten zara eta zure amak animatzen zaitu batez ere esaten dizu baliabideak izan behar direla bizitzan. Eta orduan apuntatzen zaitu mila gauzatara. Eta egun batean bertsolaritza ikasgai edo extraeskolar bat dago eta hantxe joaten gara. Eta bertsolaritzaren mundura jauzi egin, eta hitz egiten duzun euskara ez da egokia mundu horretarako. 15-16 urterekin nik nahiago nuen bertsotan egin hizketan baino. Nire euskara ez zelako egokia. Sekula ez dut ahaztuko Bizkaiko topaketa batera joan, Urki Bilbao eta Oier Azula existitzen diren pertsonak, ondarrutarra eta lekeitiarra, bakoitza bere euskalkian jainko maitea. Zer egin behar dugu? Bueno, ba, euskaldun izatearen legitimitatearen Asterixen 10 proben pelikula zail horretan, bueno, pues bizkaiera ikasi beharko dugu. Eta anaiak eta biok adibidez, erabaki genuen bizkaiera ikastea. Eta ikasi genuen bizkaiera nola? Liburutik, Labairuren bizkai euskeraren jarraibidea liburutik, eta beleen moduan inguruko bizkaieratik hartzen. Jon Lomategiri bereziki asko hartu genion, baina bat batean orduan bertsotan gora egin nuen eta hasi nintzen Gipuzkoan gehiago ibiltzen. Eta Gipuzkoako bertsolari zenbaiten artean ika egin beharra dago. Eta nik ez nuen ika egiten. Guri ikastolan esan zigutelako 5. mailan, taulan dagoen i hori kendu. Hori bakarrik erabiltzen da baserri gutxi batzuetan. Eta orduan bertsotan hasi eta Andoni Egañak esan zidan egun batean. Zuka egiten baldin badugu, a ber, moldatuko gara, baina ika egiten badiagu lagunak izango gaitu. Pues toma ya. Orduan ika ere ikasi beharra. Gero bizitzak eraman nau incluso ika bizkaieraz ikasi beharra. Bai, Zebia nik ere atera nuen bere garaian liburuak itzuli eta abarrak eta 35 urte nituela, Berriaren, urteurren festan parte hartu nuen, hasierako hitzaldia egin nuen. Eta hitzaldia bukatu nuenean jaitsi eta gizon pare bat hurbildu zitzaidan eta batek esan zidan, harrigarria dek, algortarra izateko hik ze ongi egiten deken euskaraz. Orduan, razionalki orain ja non nago? Duela gutxira arte ahalegindu naiz euskara kontestu handi batean bizitzen. Horregatik asko idatzi dut prentsan, ahalegindu naiz beti iritzia ematen, eta iritzi horretan asko azpimarratzen nire euskaldun izaera desberdina. Bai? Baina orain azken boladan erabaki dut mundua ezin dudala salbatu. Orduan emozionalitateak harrapatzen nau gehiago. Eta orain zehazki non nago? Ba, behintzat, nire amak esaten zizkidan hitz eder horiek, te quiero mucho dus dus, orain nik esaten ditut. Baina euskaraz. Eta lortu dute karga bera eta maitasun bera. Eta esaten dizkiet alabei. Eta alde horretatik sentitzen dut behintzat bide bat egin dudala edo aldaketa bat egon dela, nolabait nire ekarpen linguistikoa egin dudala. Gero ez dakit zer gertatuko den beraiekin, baina behintzat asmo hori egin dudala. Eta orduan orain laburbilduta nago razionalki, ez dakit zer gertatuko den euskararekin, emozionalki babestuko dut nire ingurua eta hor euskaraz bizi. Batak zein besteak eman dituzue pista batzuk, etxeetan nola aritzen zineten, nola jaso zenuen, bizi izan zareten etxeetan, haurren nerabe zinetela, etxe horietan, nola zuen gurasoengandik edo, etxe horretan zeuden helduengandik, helduen artean, barkatu, bazen hizkuntza transmititzeko autu bat, edo zein zen. Autokontzientean edo inkontzientean, ez dakit hala Bai. zen. Osea, nire kasuan, hori, nire amaren familia Galiziatik etorria da, eta nire aitarena Leonetik, ez? Orduan nire amak 20 urterekin edo erabaki zuen euskara ikastea, eta bere jarrera, osea, bueno, bere momentu hartan, osea, ideologia gehiago lotua gainera, ez? Osea, ezker abertzalearekin, bueno, gertu sentitzen zen, orduan euskaltzalea, abertzalea, euskara ikasi zuen, transmititu zidan, ez? Txikia nintzenean, nire aitari nolabait, nire aita ez zen hain politikoa edo, eta nire aitari exijitu zion, nire aitaren esanetan euskaltegira joatea, gitxiago aguantatu zuen, orduan, bueno, ba, ezkonduta egon ziren bitartean, nire lehenengo 5 urteetan, ba, euskara jaso nuen nire amarengandik, ez? Orduan gero nire, bueno, dibortziatu ziren, eta nire amaren bigarren senarra, leonekoa da be bai, eta espainolista. Orduan, bueno, ba, azken urteotan, bueno, horrek ere suposatu zuen nire amarentzat, holako bilakaera politiko bat edo, osea, ja ez zen abertzalea, ja ez zen euskaltzalea, eta deriba horretan, ba, nik gogoan dut, egun batean 8 urte izango nituen, esan zidan, aizu, eske Cesar ez dago gustora bere aurrean euskara egiten dugunean, ez? Orduan aldatu genuen, gaztelaniaz hasi ginen hitz egiten, azkenean ja gure artean be bai, eta bueno, nire amaren esanetan, ba, izan zen eboluzio natural bat, ba, berarentzat ere euskara gaitasuna zelako oso altua, eta bueno, gainera nire ama irakaslea zen haur hezkuntzan, orduan lanean ere euskaraz aritzen zen, ez? Ba, bueno, berak esaten du, ba, azkenean, ni handitu ahala, ba, berarentzat ere erosoagoa zela gaztelaniara jotzea, ez? Ni, bueno, azken urteotan identifikatu dut, osea, niretzat indarkeria patriarkala izan dela, osea, heldu dela tipo bat, gure etxera eta kendu didala ama hizkuntza, ez? Orduan horren indarkeria simbolikoa oso ohartu naiz ama izan naizenean, egia esan. Ulertu dudalako, bueno, eztabaida linguistiko bat dago, ez? Ia ama hizkuntza esan behar dugun edo lehen, hizkuntza, eta, bueno, nik uste dut bai erditu zarenean, eta nire umeak bi ama ditu, ez? Orduan badaude erditu ez diren amak, eta amak dira berdin-berdin. Baina bai sentitu dut holako lotura super, ez dakit, primigenio bat, ez? Hizkuntzarekin eta nire umearekin, eta hor konturatu naiz, buf, osea, 8 urte zituen June horrentzat zer suposatu zuen aldaketa horrek, ez? Eta zelako karga simbolikoa duen, bueno, bestela ere zentzu askotan indarkeria patriarkala eragin duen tipo batek, kentzea niri nire ama hizkuntza. Orduan, bueno, hori da, hau da terapia egiteko edo, baina iruditzen zait, bueno, eta hori konturatu naizela amatu naizenean, ez? Orduan niretzat ere emozionalki, hau ez dut aurreko galderan aipatu, euskara babestea nire etxean ere badauka horrelako karga oso fuerte bat, ez? Eta, por cierto, inertziei lotuta, ni erditu nintzenean, Basurtoko ospitalean, nire inertzia zen gaztelaniaz hitz egitea, emaginekin, erizainekin, ba, hori, ba, nire lehen hizkuntza delako, eta halako egoeraetan, ba, ez dudalako militantzia euskaltzalerik egiten, edo ez dut nire burua behartzen, osea, lehenetsi egiten dut, ba, niretzat errazen zaidan hizkuntza. Baina kuriosoa izan zen, emagin eta erizainek, ikusita nire umea Hodei deituko zela, ni June, eta igual nire estetika edo dena delakoa, hasi zitzaidan niri euskeraz egiten, ez? Eta horrek erraztu zuen pila bat nire umearekiko lehen hitzak euskaraz, osea, bat batean nire erditzea euskalduna izan zen. Eta hori nik ez nuen espero Bilbon, osea, izan zen sorpresa oso polita. Orduan zeuden, txapelduna, azalpen guztiak euskeraz, eutsi gogor, egur, eta bueno, horrela. Eta oso momentu polita izan zen, eta nik zalantzan nituen, ia emoziotik ze hizkuntza ateratuko zitzaidan nire umearekin, eta euskera atera zen, nik uste dut, ba, hein batean nire, bueno, ba, erizain eta emagin horien aurreiritziei esker. Eta, bueno, hori. Desbideratu naiz, baina... Ez, gure kasuan oso erraza da, bai, hautu guztiz kontzientea, aitak itsasotik deitu zuen esateko seme-alabokin gero ez jakin behar zenuela. Eta amaren kasuan berak erabaki zuen ikastolara joatea eta hala trasladatu zigun, eta gainera nik uste dut hain garbi izan zigun eta iruditzen zait hain mezu garbia, ez da inondik inora gure ama hizkuntzalaritzan teorikoa, baina esaldi oso garbia izan zen, nik galdetu egin nion, ama, ¿por qué decidiste que fuésemos a una ikastola si tú no hablas euskera? Eres Carmen Ruiz, naciste en Bilbao, tal. Eta erantzun zigun, dos motivos. Porque es el idioma de aquí. Yo no tuve la opción de aprenderlo, hor ere ze zailtasun, ez, pentsatzea adin jakin batera arte bakarrik ikas daitezkeela hizkuntzak eta bueno, horretan, baina berak bere lana egin zuen, eta bigarrena behin baino gehiagotan kontatu izan dudan berokien metafora, y porque los idiomas son como abrigos. Bat baldin badaukazu bizitza honetan, gaztelania bakarrik, ba horrekin atera beharko duzu egunero kalera. Eta batzuetan, ba igual ez da hain egokia izango eta beroa pasatuko duzu, edo hotza, edo busti egingo zara. Baina baldin badituzu bi, edo hiru, edo lau, eta ari zen hizkuntzei edo musika hizkuntzari buruz, edo, ba zuk erabakiko duzu, edo erabaki ahalko duzu leku bakoitzean zer janzten duzun. Eta hala izan zen. Orduan, guri oso garbi zegoen nolabait gure amak gainera hizkuntzarekiko pasioa transmititu zigula, nahiz eta hizkuntza bera jakin ez, eh? Osea, ikastolatik irteten ginenean, qué tal en la ikastola, edo qué tal en los bertsos, edo gaztelaniatik bizi izan dugu etengabe zubilan hori. Baina argi zegoen nolabait, hau da, berak ia-ia bere burua iragan batean utzi zuen, esan, baina hurrengo belaunaldiak aurrera egingo du. Adin tarte horretan segiko dugu, haur eta nerabezaroan, soziolinguistika hurbil beharbada, Getxo hark, badauka, antza Zumarragarekin, Urretxurekin. Atzera eginda, haur, bueno, haur zinetenean, auto egin ez dira kontzienteak, baina nerabe zinetenean, gustatuko litzaizueke beste nolabait jokatzea, momenturen batean gaztelaniazko erabili duzuen momentu batean, edo edo proiektu batzuetan gaztelania beharrean euskara baliatzea. Niri iruditzen zait autobiografia linguistikoetatik hitz egitea baliogarria dela ikusteko, ez, ba, bizitzan konplexutasuna. Osea, ditugula doktrina moduko batzuk buruan, baina eske gero pertsona bakoitzak dauka istorio jakin bat, ez? Orduan adibidez, ba, nik Getxon, ba, kalean gaztelaniaz egiten nuen, baina igual ikaskideekin euskeraz, ba, seguruenik gero gaztelaniara pasatuko ginen, ez? Baina nerabezaroan joan nintzen Mungira bizitzera. Orduan Mungian, gehien gehiena, bueno, nire lagunak, nire kuadrilla ziren, ba, haien familiak baserritarrak ziren, euskaldun zaharrak ziren, bizkaieraz egiten zuten, eta ni heldu nintzen nire euskera pijoarekin, ez? Osea, incluso bullyinga egiten zidaten, ez? Eta gertatu zait adibidez, nire lehenengo mutilagunaren, aitite amama, ba ez zekiten apenas gaztelaniaz hitz egiten, ez? Baina nik batuaz hitz egiten nienean, nire euskera eta haien euskeraren artean sentitzen zuten distantzia moduko bat eta gaztelaniara salto egiten zuten, ez? Orduan, esan nahi dut, osea, oso konplexua dela guztia eta ez dudala zentzu handirik ikusten, ba, nire 15 urteko nerabeari exijitzea ezer ez, ez? Edota gero, ba, zergatik nik, batxilergoa D ereduan bukatu nuen, baina gero kazetaritza gaztelaniaz egitea erabaki nuen. Zergatik? Ba, alde batetik idazle izan nahi nuelako eta, momentu hartan, jadanik nire euskera nahiko herdoildua zegoen edo, eta bestetik, bueno, egia da, ba, ideologikoki ez neukala oso indartua, kontzientzia hori, eta bestetik nire etxeko egoera penagarria zelako eta nire burua Euskal Herritik kanpo irudikatzen nuelako, ez? Orduan orain dela gutxi gonbidatu ninduten EGAM, Euskal Herriko gay askapen, bueno, gay les trans bi askapen mugimenduaren jardunaldi batzuetara, eta euskara eta LGTBI mugimenduaren arteko harremanaz, mintzo ginen, eta aipatu genuen sexilioa, ez? Sexilioa deitzen zaio, ba, bueno, ba, disidenteak garenez, ba, askok sentitu dugula, ba, etxea uzteko beharra eta kanpora joateko beharra. Eta prozesu migratorio horretan askok euskara galdu dugu, ez? Edo nire kasuan azkenean Bizkaian geratu nintzen, baina nire burua beti zegoen Madrilera begira, Latinoameriketara begira, eta ba, hori neurri batean zen, osea, niretzat askatasuna bilatzeko modu bat zen nire sorterritik urruntzea, ez? Orduan horregatik hori polita iruditzen zait, osea, ez da aitzakia jartzeko, baizik eta azaltzeko, ba, norberak daukala bere istorioa eta historia horrek azaltzen dituela hautuak, ez? Orduan, bueno, ba, azkenean hemen errotu naiz, Argian hasi nintzen kolaboratzen, Euskaraldian parte hartu nuen, aktibatu zitzaidan kontzientzia politiko hori, eta egun, ba, badaukat euskaraz bizitzeko apustua edo interes handiagoa edo, bueno, saiakera irmoagoa, ez? Baina hori, nire 20 urteko June horri, osea, bizirautearekin nahikoa zuen, eta listo, osea, reprotxerik ez. Nik argi daukat esatekotan esango niokeela edo egingo nukeen zerbait da,. Goazeneko personaje guingarri horrek esaten duen moduan, Xabi, relax. Esango niokeela. Bai, ze iruditzen zait, lehen esan dudanaren ildotik, agian nik nerabe garai horretan, benetan euskararekiko kontzientzia handia hori inoiz edo aipatu izan dut, agian euskara hainbeste erabiltzen ez den herrietan, kontzientzia tangibleagoa da. Orduan, gure kasuan, euskaraz egin beharra, euskaraz ondo egin beharra, eta ikasi beharra, eta gai izatea, eta bar, ba ezinbestekoa zen. Baina aldi berean, lotsa, kulpa eta autoexigentzia, euskaldun berri batek, nik uste dut, noizbait bizi izan dituela, bai? Ez dakit glotofeminismoaren ikuspegitik izan daitekeen azken batean, eta orduan nik gogoratzen dut 15-16 urterekin ikastola aldatu eta batxilergoa egitera joan, eta kide berriak ezagutzerakoan niri batzuek baserriko deitzen zidaten. Ba, ordurako, bizkaiera erdi ikasten hasita nengoelako, baina besterik gabe euskara txukun samar erabiltzen nuelako batua estandar moduko bat, eta kriston grazia egiten zidan, ze ikastolan hori nintzen, baina bertso mundura joaten nintzenean, gogoratzen dut, Maimukortarekin lehenengoz bertsotan egin nuenean, txerrama eta makera bereizten genituela esan zidala. Eta dira bi txerri mota. Eta, efectivamente, esaten nuen, tiene narices, osea, batean baserrikoa naiz, eta bestearentzat baserriaren, vamos, atea ere ez nuke zeharkatuko. Orduan nik uste dut bai, nik uste dut engainatuta bizi izan nuela garai hura. Pentsatu nuen euskal gizartea oro har ahalegin handiago bat egiten ari zela euskararen alde. Datuak hobeak izango zirela gaur egun. Benetan denak ari ginela esfortzu hori egiten. Eta orain ibilbide luze bat egin da gero, osea, baina, oraindik bide luzea geratzen zaigu, datuak zuek eman dituzue, ez? Hau da, pentsatzekoa bazen 80ko hamarkadan esatea 2023an. 2023, pentsatu, 1942an jaio zan pertsona batentzat 2023, esan nuen, ze izango naiz ni orduan. Eta 2047an jubilatuko naiz, aukera baldin badago ordurako. Eta hori esango nuke, laburbilduta, honek esan duen moduan, bastante bizirik iraun genuela, eta aurrera egin genuela, eta izatekotan lasai hartu bai. Jone, aipatu izan duzu, arrakasta profesionalerako ez izan zintuztela, bueno, bistan da batak zein besteak, profesionalik izan duzuen, bueno, arrakasta pertsonek ez dakit nola ikusiko duzuen, eh? Baina kanpotik behintzat arrakasta hori. Arrakasta profesionalerako izatze horrek euskaratik urruntzeko jokabideak bultzatzen ditu. Diot, ulertu izan delako, arrakasta profesional hori izango baduzu, agian euskara ez dela horren beharrezkoa, beste hizkuntza batzuk beharrezkoagoak direla. Bai, baietz esango nuke nik maite dut argiaren leloa, ez? Txikitik eragiten. Uste dut hori dela, bueno, ba, jaso dudan lekzio bat, ez? Eta azkenean, bai dagoela gainera hedabide digital bat sortzen duzunean, ba, horrelako handi nahi bat, ez? Ba, are eta esparru zabalagora heltzera. Egia da, ba, berriro ere, jo, ba, hasi naiz, nahi, hasi naizela nire burua justifikatzen eta agurtzen. Kontua da, Pikara Magazine sortu genuenean, ez zegoela, adibidez, ez Espainian, ez da, osea, beste garai bat zen, eta, osea, feminismoaren moda oraindik ez zen heldu edo, eta orduan, ba, zentzu handia zeukan, ba, ez dakit estatu mailako edo incluso, ba, hori, ba, hizkuntza hegemoniko batean sortzea halako proiektu bat, ba, eske ez zegoen halakorik, ez? Osea, kontuan hartu behar duzue Pikara Magazineko irakurleen heren bat, osea, herena, osea, ez Euskal Herritik kanpokoa, baizik eta Espainiatik kanpokoa dela, ez? Herena, osea, herena atzerritarra, ez? Orduan horrek esan nahi du, ba, hori, ba, gaztelaniazko kazetaritzan ez zegoela Pikara bezalako proiekturik, ez? Orduan, bueno, gerora, ba, ze ondo Pikara sortu zela eta gaztelaniaren aldeko apustua egin zuela, horrek eragin zuela Klixo bezalako hedabide euskaldun feminista bat sortzea. Orduan, bueno, ba, iruditzen zait, bai, bere garaian eztabaida sutsua izan genuen gure artean, eta, hasierako lantaldean Berriako Maite Asensio zegoen, adibidez, eta ba, igual espektatiba zen, ba, berak bultzatzea euskararen partea, azkenean, ba, deskolgatu, osea, batzutan euskararekin ematen dira horrelako, gurpil soroak edo, ez? Bueno, en fin, osea, ez naiz luzatuko, baina kontua da bai apurtu behar izan dudala nolabait, handi nahi horrekin, ez? Eta baloratzea, ba, Jo, eske, adibidez, a ber, korapilatzen ari naiz, baina kazetaritza digitala egiten duzunean, biralitatearen logikak eragiten dizu pila bat, ez? Orduan egia da, ba, hegemonia linguistikoa horretan erortzen zarenean eta gero saiatzen zarenean be bai euskarari leku egiten, ba, gertatzen da adibidez, gaztelaniazko artikulu batek dituela 6.000, 10.000, 20.000 bisita eta euskarazkoak 200, ez? Eta zure buruari eta lantaldean, hori indartu behar duzu konpromiso hori eta esan, bueno, berdin du 200 edo 50, baina eskubide linguistiko kontua da gure herrian euskaraz kazetaritza eskaintzea, eta gainera, bueno, ba, guretzat koherentea da, hemen gaude eta horrek ematen digu, ba, holako, bueno, ba, kongruentzia bat. Eta pikara gaztelania ia hutsean zenean, ba, hori kulpa geneukan eta con razón, osea, normal, ez? Orduan bai, niretzat bai prozesu bat izan da hori, ba, ez egotea, ez, hegemoniari begira eta feminismoko hainbat kontzeptu ere ekartzea hizkuntzaren kontuari, adibidez privilegioarena, ez? Zer aldatuko nukeen? Ba, nire nerabeari ez nioke ezer exijituko, baina orain dela 8 urteko Juneri esango niokeen onar dezazu zure privilegioa. Osea, nik neukan privilegio bikoitza eta da euskaldunduta nagoenez, adibidez, lana lor nezakeen, pila bat lan atera zait euskaldundua egoteagatik, baina aldi berean ez nuen estres linguistikoa pairatzen, ez? Orduan, bueno, ba, ohartzea hori privilegio bat dela, eta osea, elebiduna izatea privilegio bat dela gure herrian, euskaraz bizi nahi duten eta bizitzen saiatzen diren edota euskararik ez dakitenen artean, ba nire profila badela privilegio bat, eta hori, arduraz, baliatu, ez? Orduan, bueno, hor, jabekuntzarena, ahalduntzearena, ez? Adibidez, Lucho Eguiak esaten du euskalduntzea dela desboteretze ariketa bat edo, ez? Ba, hori nik ere bizi izan dut. Adibidez, ba, gertatu zait azken boladan, esan didatela, beitu, ba, mahai inguru batera gonbidatzen zaitugu Iruñean, eta zu izango zara euskaldun bakarra. Zure esku mahaia izatea gaztelania hutsean edo zuk egitea euskeraz. Eta esaten dut, claro, nik karismatikoagoa naiz gaztelaniaz, egia esan baliabide gehiago ditut, baina venga, ba, egongo naiz pixka bat deserosoago, baina izango da espazio elebidun bat. Bueno, ba, horrelako esperientziak berriak direla niretzat, eta hor nabil pixka bat deserosotasun produktibo horretan mugitzen edo. Nik aipatuko nituzke bi kontu, eta bat da, nik galdera egin duzunean mediku ona ala mediku euskalduna pasatu zait burutik. Bai. Uste dut hori aski erantzunda dagoela. Nik esango nuke arrakasta profesionalean euskara inoiz ez dela traba bat izango. Hau da, eta bestela, arazoa da ikuspegi redukzionista hori aplikatzen hasten baldin bagara, eta inbertsio izan daitezkeen gauzak gastu bihurtzen baditugu, ba egia da euskara ez dela behar. Baina igual lore hauek ere ez ziren behar. Eta igual, basoetan dauden arbol asko zergatik, total, eukaliptoak jarriko ditugu, eta ze ari gara gaztelaniaz hizketan, ze gaztelania asko hitz egiten da, baina txina eta txinera askoz gehiago. Eta hau da, redukzionismoaren, muga horietan, nik esango nuke nik euskara egia da ez dudala privilegio gisa bizi izan. Baina bai iruditzen zait aukera eman didala Euskal Herria 100% bizitzeko. Eta euskara ez dakienak ez du Euskal Herria 100% bizi. Eta hori jendeari esatea agian mingarria da, baina uste dut batzutan minetik, funtzionatzen dugula. Orduan esatea, claro, en castellano puedes vivir en Bilbao perfectamente, pero un día vas a ir a Lira y va a haber un bertso saio, señoras Ariketa, este sábado, y te lo vas a perder, porque no entiendes nada. Y entonces, galdera hor da, bale, eta egia da, norberak, venga, ba, 100 ez, 80% biziko naiz, 80%. Baina niretzat adibidez galdera hori norberak bere buruari oso gutxitan egiten dio. Nik lehenengoz galdera hori mahai gainean sentitu nuen alaba nagusiarekin, Enararekin. Eta esatea, eta zuei egiten dizuet galdera, edo zuri, edo zuri. Ze ehunekotan nahi duzue zuen seme alabak bizitzea? Nik ez daukat dudarik, 100%. Eta gaur egun 100% nire iritzia adibidez da, euskaraz jakin behar duela, gaztelaniaz jakin behar duela, eta ingelesez ere ulertzeko gai izan beharko lukeela. Asko eskatzea dela, ba, eske 21. mendean mundua horrela dator. Eta gero, igual hasiko zara kentzen. Eta igual esango duke, igual ez dakit zer ez du behar. Nik oraingoz, esaerak esaten duen moduan, ba, ilargia jarriko diot helburu eta izarretan bukatzen baldin badugu, ba, gaitzerdi. Horregatik esango nizuke labur bilduta, nire ustez arrakasta profesionalaren kasuan, Euskal Herriko kasuan, Junek esan duenaren ildotik, zorionez, gauza batzuetan onartuta daukagu euskara beharrezkoa dela. Eta esker, azken boladan epaileak ematen du ez daudela oso ados horrekin. Eske gidoian zegoen galdera bat azkenean, claro, uste dut saltatu duguna eta da ideologiaren kontua, ez? Eta nik uste dut oso lotuta dagoela osea, esan nahi dut, ni hazi izan naiz familia giroan adibidez, ba, giro ba, abertzalea ez den giro batean, ez dakit espainolista edo no nazionalista esan, baina ez naiz abertzaletasun horretan hazi. Orduan, claro, zer gertatzen da hori, nerabezaroan kontatu dut nire historia, ba, El País daukagu etxean, eta niretzat El País da arrakastaren sinonimo edo, ez? Orduan euskarafobiak eragin duen zeo zer da esparru erdaldunetan, ba, euskal kulturarekiko mespretxua. Orduan, ba, ulertzea edo deskubritzea berria dela El País, baino egunkari askoz ere hobeagoa, ba, izan da prozesu bat niretzat, ez? Osea, Argia nik inoiz ez dut etxean jaso izan, eta orain galdetzen badidate niretzat zein den aldizkaririk, ez dakit, ba, interesgarriena, kritikoena, koherenteena, ba, esango dut Argia eta ez dut esango La Marea edo eldiario.es, ulertzen didazue? Osea, baina azkenean hori, ba, ez bazaude giro abertzale batean sartuta, ba, eske hori euskal hedabideak ez dira existitzen, bertsolaritza ez da existitzen, euskal literatura ez da existitzen, eta ez zara kontziente galtzen ari duzunaz, ez? Eta gero, ba, Consonni bezalako argitaletxe bat hasten da, Miren Amuriza eta Uxue Alberdi gaztelaniara itzultzen, eta jendeak flipatu egiten du, ez? Eta, ua, zelako, ez? Eta orain arte bizi izan gara, ba, gure euskal idazleak ezagutu barik. Osea, ni orain dela gutxi hasi naiz euskaraz irakurtzen, osea, literatura irakurtzen eta hori esan nahi nuen. Aipatu duzun horren harira, zer deskubritu daiteke euskal herrira itzulita, eta Xabi, zure kasuan, badago mugarik, hau da, agortu daiteke, baliabide dauzkagun baliabide horiek, hau da, izan daiteke, ba, ja, kontsumitu dut dena, edo beti dago zerbait deskubritzeko. Ba, bai. Niretzat, euskarak behartuko lukeena da, bueno, gizarte itun bat behar dugu, agian guraso itun bat, gutxienez, nik irratian egin nuen kolaborazio bat, Disney euskaratzea baino zailago zan esaera. Badakizue garai batean egiten dituen esaera bereziak eta izan zen Disney euskaratzearen gorabeheran, baina proposatzen nuena zan, bueno, ba, Disneyk ez baditu bere pelikulak euskaratu nahi, egin dezagun klub pribatu bat, gurasoon artean, guk euskaratuko ditugu eta gure artean konpartitu bakarrik, pribatua izango da, legeak ez du inolako arazorik jartzen, baldin eta publiko egiten ez baldin baduzu. Hau da, gizarte itun bat edo nolabait zerbait behar dela bai, eta bigarrena behar duena da marketing talde oso on bat. Ze ni oso nekatuta nago eta ni diskurtso horrekin, nik umore asko egin dut, jo, eske euskerak ez dauka nola esan apetecer eta molar, eta ez dauka, eta ez ditu bereizten peligro y riesgo, fíjate. Ez ditu bereizten, biak dira arriskuak. Y ke coño, nola bereizten dira bat eta bestea, bai, pues bat sumatu egiten da eta bestea ez. Estás en peligro de extinción, astoak ez daki. Baino bustita dago lurra eta erortzeko arriskuaren jabe bazara. Bueno, euskarantzako arriskuak, gero perilak eta lainerrak ere baditugu euskalkietan edo. Nik esango nukeena da, behar dugula, lasaitu berriro ere horretan, eta hori bai, txio batzuk eta holako batzuk badaude erakunde batzuetan, hau grabatu ondo, Udaltzaingoa edo polizia bidaltzeko moduan, erakunde batzuei, batzutan. Ez erabili esaldi hau, esan beste hau. Ba, nik horiek ez nituzke benetan egingo nuke eta erabaki dut, ba, osasunarengatik ez ahaztea egin zuen, barkatu. Imaginatzen duzue zuek Fundeu edo edozein hizkuntza akademia esaten ez erabili zerbait, hizkuntzarekin egin nahi duzuena. Nahi duzuena. Nik ikasleei esan egiten nien, nik Xabi naiz, zuzena da, ez. Naiz aditzak ez duelako ergatibo hartzen. Egokia da? Segun. Jatorra da? Ez, ez du tradiziorik euskaraz. Baina egokia da, segun zergatik. Pertsonaia bat sortu nahi baldin badut euskaltegi batean, euskara ikasten ari dena bigarren mailan, ba dena euskara zuzen txukuna jartzen baldin badiot, ez da oso erreala izango, baina nik Xabi naiz eta ari naiz ikasten, askoz errealagoa izango da. Orduan, hizkuntzari guk jartzen dizkiogu mugak, eta tamalez, nola oraindik jarraitzen dugun, hizkuntza eskakizun eta erronka horietan eta, nik uste dut hor pixka bat harrapatuta gaudela, eta egin behar duguna da puskatu. Puskatu eta erabilera berria, niretzat, larunbat honetan aipatuko dut elkar ezagutu genuenean, señora sariketan egon zen niretzat deskubrimendu bat, Eli Zaldua bertsolaria, dinamita pura. Eta Gasteizko euskara erabiltzen duela esango dut. Bai? Zoragarria, baina zoragarria. Estetika aldetik, gaitasun aldetik, bertso aldetik, izan, hau da, hau pantailan atera behar da hitzetik hortzen. Irudikatu nuen esan nuen, hau ikusten den momentuan telebistan, pentsatu nuen bertsozale batzuei jaitsiko zaizkie 10 aktualizazio, edo aplikazio berri bat jaitsiko zaie. Eta horregatik, eta hori da, biziko bada eta biziko bagara, hortik egin behar dugu bidea. Bai. Zuk Uxue Alberdi aipatu zen duzu, June, deskubrimentuen artean. Bai, bueno, hori basandakoa euskal literatura, gero, a ber, abanguardia ez dakit gustatzen zaidan hitz bat den, baina adibidez Euskal Herrian feminismoari buruz euskeraz egiten ari da produkzio interesgarriena, adibidez Lisipe, ez? Susa argitaletxearen Lisipe bilduma, bada daukagun gauzarik interesgarriena, edo eta, nola deitzen zen podcast hau, Lokatza, podcasta, osea, da, dagoen maila euskaraz da lapera, eta hori, bueno, harritzen bagaitu hori da euskarafobia daukagulako sartuta, berez, ez? Orduan bai, bueno, bertsolaritzaren deskubrimentua niretzat ere itzela izan da, eta hori, bai, eta gero, bueno, ba, Xabierrek aipatu duen horrekin, ez? Bai, nik uste dut heterodoxiaren beharra edo, joder, ba, pixkat, podcast bat dago, Hala Bedi irratian Euskaldun Txarrak deitzen dena, eta niretzat bai bada beharrezkoa, joder, ba, ez dakit. Adibidez, gogoan dut behin euskal, txirolari feminista batek esan zuela, jo, haatik ez dut entzuten dudan bakoitzean kirrinka egiten dit. Eta ni justo nengoen set bat prestatzen, eta orduan, bueno, lokailuak errepasatzen eta nenbilen esperimentatzen. Ba, jarriko dut haatik bat, jarriko dut aitzitik bat. Eta, claro, ba, bai, egia da, ba, igual artifiziala da, baina, ostia, ez dugu, osea, ez, osea, ulertzen da, edo, bueno, orain dela gutxi flipatu dut entzuterakoan follatu. Nik ez nekien, euskaldun jendeak esaten duela follatu, osea, niretzat da, bai, ba, osea, baina egitea bakeak gure euskara artifizialarekin dela gurea, eta bastardismoa pixka bat, osea, ez dakit non dagoen, igual Xabik hau izango du garatuago, ba, non dagoen muga, osea, ulertzen dudala exijitu behar dela, ez? Zuzentasuna eta errespetua, ez? Hizkuntzarekiko errespetua, eta gure buruari galdetu zergatik eman dugun denbora gehiago ingelesa ikasten, euskara ikasten baino, ez? Hori argi daukat. Baina bestetik hori, ba, uste dut, joder, ba, pixka bat erlajatzea eta kortzea askatzea eta bueno, ba, dena, bai, dena dela egoki eta, ba, nire euskaldun berrion molde pixkat, artifizialak edo, baina azkenean geureganatzen ditugunak, edo eta, bueno, hori ez. Eta ezin duguna onartu da, Bai. edo ulertu behar duguna behintzat da, imaginatu, ur gazia dala euskal hiztunen multzoa, ez? Eta azken urteetan ura botatzen ibili gara, baina gatzik gabe, etorri gara euskaldun gezak nahi baldin baduzue, bai? Eta orduan ezin dena pentsatu da ur horrek betiko gatz bera edukiko duela. Bai, hau da, niretzat, nik deskubritu nuenean, nik zer dakit, hausnartu, zer zen Itxaro Bordak hausnartu entzuten zuen bakoitzean, baserria etortzen zitzaiola burura, ni aldiz, bueno, gainera niretzat, 15 urtetik 25 urtera zenbat hausnarketa estrategiko. Eta pentsatu, venga, halako zenbat alde ez, eta orduan, claro, zein da arazoa? Nik, baina azken euskarak eta azkenengo inkesta soziolinguistikoak hala eman du. Nonbaitetik etorriko baldin bagara, bestaldetik gatoz. Eta ulertu beharko dugu pixkanaka, pixkanaka evoluzionatzen, joango dala. Nik idatzi nuen horri buruz berrian, oso nire estilo komikoan, baina ergatiboaren erreferenduma. Deitzen zen zutabea. Eta zen egingo balitz ergatiboaren erreferenduma, zer gertatuko zatekeen? Eta esaten nuen, ba, seguruenik euskaldun zaharrak defentsan aterako ziren. Baina pentsatzen baldin badugu euskaldunen gehiengoa, nik ez dakit zer gertatuko zen. Pasatu gaitezen azkenengo blokera, gurasook euskarara. Uste baino gehiago aldatu zarete guraso izanda? Bai. Guztiz. Osea, ni ez naiz erditu, baina bizitzan aldaketa bat, erabatekoa, ez dakit, bueno, ja lehentasuna ez zara zu, eske ez dakit nola esan, aldaketa da erabatekoa, plano guztietan. Orduan, nik neuk esango nuke, inkluso ordura arte onartzen dituzuen gauza batzuk, ba, ahalegintzen zara beste era batera egiten, bakardadea desagertu egiten da, gauza horiek badakizue. Nik Sarrarekin lehenengo urtean, gaztelaniaz entzun nuen esaldi bat eta esaten nuen egia berdaderoa hori da. La paternidad esaten zuten, la paternidad no compensa, pero merece. Azken batean batek, ba, hor badaude liburu eta komiki oso divertigarriak gaztelaniaz, batez ere el meteorito, batek, ba, umea azken batean meteorito baten moduan nola iristen dan, eta azken batean, ba, zen bizitza zenbat aldatzen den. Baina niretzat, une horretan gertatzen den errealitate handiena da, zu bakarrik, edo bakar, edo bikote batekin, edo dena halako bizi izan zarenean, oraindik, esan dezagun, denbora eduki duzu etorkizuna erabakitzeko. Eta guraso naizenean, hau egingo dut. Eta nire seme alabak horrelakoak izango dira, eta hau egingo dut, eta bat batean, eta hasi da lasterketa. Besotan zehazki, Enara hemenka aritzen zen. Eta hortik aurrera, ja ez da, bale, orain arte eduki dut denbora pentsatzeko, baina orain etengabe da erabakiak hartu, bizi, eta hizkuntzari dagokionez egia da, igual nik gogoeta handiak egin dituelako, eta ahalegindu naizelako aholku asko ematen nire esperientziatik, eta orduan guk nahiko erabaki argiak izan genituen. Lehenago esan dut, euskara, ingelesa eta gaztelania gutxi gora behera gure alabak 5 urte 6 egingo ditu udan, eta nahiko ondo euskaraz bizi da, baina gaztelania eta ingelesa ere oso gertu ditu. Aurreikusi baino gehiago aldatu zara? Ba, azkenik krisian nago, orduan ez dut erantzungo. Bai, nire umeak 3 urte ditu, eta bai, ba, orain dela urte bete, ba, nola sentitzen nintzen eta nola nengoen, orain nago, ba, hiperkonpentsatzen edo. Orduan bat batean, ba, nire interesak dira parranda, ligatzea, drogak inkluso esango dut. Bidali zidaten, amaren egunean meme bat esaten zuena, ai, nola zen? Mi instinto maternal me dice que me tome un gin tonic. Orduan, bueno, ni nago fase horretan, eta baina bai, bai, claro, ba, norabide aldaketak itzelak. Osea, aldatu ginen Bilboko San Francisco auzotik, Larrabetzuera. Eta aldaketa hori egiteko arrazoi bat zen euskera, bueno, ba, zergatik Larrabetzu da topiko bat, osea, Larrabetzuko biztanleen erdia dira gu bezalako urbanitak, joan garenak hara gure umeak egoteko aske eta naturan eta euskaraz bizitzen, ez? Orduan, bai, ba, hori izan da aldaketa bat, eta jo, parkean, osea, aldatzea, ba hori, ez? Alde zaharreko tabernak parkeagatik, ba, izan da bidai oso interesgarri bat, autodefentsa feminista eta, ez, militantzia transmaribiboioa egiteko, ba, aukera paregabe bat, eta hori, ez, ba, bai, osea, konbentzio, osea, saiatzea izaten guraso eta mantentzea zure eskema, osea, zure, ez dakit, zure mundu ikuskera disidentea edo, ba, da oreka oso zail bat, eta hortan nabil, bai. Gurasoen artean izaten dira boladan izaten diren gaiak eta bada beste guraso hau batzuekin edo lagunekin elkartzen zaretenean, orain gurasotasunaz bereziki interesatzen zaizuen gairik edo nagia ematen dizuenik. Niri nagia eman zidan, justo nik fase hori superatu nuen ja, baina hor ere egon nintzen, eta lasai beharrezkoa da. Beharrezkoa da. Bai, momentu batean, hau da, ia-ia zu desagertu egin zara zure bizitzatik. Guraso etiketa da oso etiketa gaiztoa, ze ematen du jartzen dizuten momentuan beste guztiak desagertu egiten direla. Ja ez zara bertsolaria, ez zara idazlea, ez zara itzultzaile, ez zara, ez zara gurasoa. De hecho, jendeak ikusten zaitu eta umea zer moduz. Eta ni. Eta ni. Bueno, eta ja zara Xabier edo June, ja zara, ez? Aitatxu, eta hori da. Claro, Odei ama, osea, da, bai. Hori da, hori da. Orduan, niretzat guraso izatearen oreka hori bilatzea bai da garrantzitsua, gero zehazki gure kasuan, eta agian, solasaldi honetarako bai da egokia, gure guraso taldean azken boladan tarteka azaltzen den gaietako bat da, ze hizkuntza irizpide erabili behar diren umeen taldekatzeetan, hizkuntzari dagokionez. Bilbon eredu bat baino gehiago dago, badaude eskola batzuk, begiratzen dutena umea euskaldunduta datorren etxetik edo ez, eta ahalegina egiten dute, ume horiek taldekatzeko, Karamelo, ikastola adibidez, eta beste batzuek, eta gure adibidez hala da, ez dute irizpide moduan hartzen, ia ia kontrakoa, ez? Hartzen dute eta esaten du, bueno, euskara hartzen dugu, baina sakabanatzeko. Nolabait talde guztietan egon dadin, euskaraz erreferente izan daiteke norbait. Orduan hor, bueno, ni nahiko kritikoa izan nintzen, adierazi nuen bere garaian, 25 umeko talde batean 3 baldin badira euskaldunak, hori 25 litrotan jarri 3 litro ur gazi, edo ur gezanak eta bestea gazia, eta ea uste duzun aldaketa gertatuko den, ez? Orduan, agian uste dut horri buruz luze hitz egin behar dela, baina bueno, emaitza berez hala denez, nik ez dut arazorik esateko hori gure alabak gaztelania ikastolan ikasi duela, txukun asko, egia esan. Eta hala da. Bereziki bi gai horiek. Eta lotsa galdu diot, parkeetan garagardoak edatea. Hitz egin dugu lehen, zuek haurrak zinetenean, ze hautu zegoen etxean hizkuntzarekiko edo ze hautu kontziente eta inkontziente, orain zuen etxeetan, helduen artean bada hizkuntza hautu kontziente eta partekaturik? Bueno, nire etxean oso divertigarria da, ze nire bikotekidea katalana da. Orduan, nik umeari, ora, a ber, hasiera batean planteamendua zen nik umeari euskeraz egin, Zuzenek katalanez, eta gero gu bion artean gaztelaniaz harremantzen ginen, ez? Baina, claro, nola Zuzen nire bikotekidea dela, hasi zen euskara ikasten, bueno, betidanik hemen dagoenetik, saiatu da euskara ikasten, baina Larrabetzura heldu zenean ja serioago hartu zuen. Orduan, claro, berarentzat, umea da bere mintza praktikakide, bere berbalagun onena, ez? Orduan daukagun aste borraste itzela, orduan erabiltzen ditugu gaztelania, euskera eta katalana denak nahastuta. Osea, azkenean da pifostio bat. <laughs> Eta bai, gure umeak, niretzat sorpresa bat izan zen, ze orain bai nahasten ditugula gu bion artean hiru hizkuntzak, baina hasiera batean gaztelania hutsean hitz egiten genion elkarri, eta nik uste nuen horrek eragin handiagoa izango lukeela Hodeirengan. Baina ez, osea, Hodeirentzat bere lehenengo hizkuntza izan da euskera, lehenengo urtean euskaraz bakarrik hitz egiten zuen, eta nire inguru erdalduna super urduri zegoen horrekin, ez? Jo, noiz ikasiko du, eta inoiz ez bada gai, gaztelaniaz, bueno, horrelako estres linguistiko <laughs> hegemoniko absurdo bat, bai. Eta hori, eta gero katalana, hitzak, erabiltzen ditu katalanezko hitzak eta euskeraz deklinatzen ditu, da super divertigarria. Eta orain hasi da gaztelaniaz hitz egiten hori eskolan, eta nik hor, hau ez da eztabaida gai nire parkean, honi buruz ez dugu modu irekian hitz egiten, tabu bat da, baina niretzat da nahiko problematikoa, ze kontua da, hainbat, claro, euskaraz bizi diren, euskaldun zaharrak diren eta kontzientzia politiko lan fuertea daukaten gurasoentzat, problematikoa da, klaseko ume askoren ama, bueno, lehen hizkuntza gaztelania dela, ez. Orduan, zer gertatzen da? Adibidez, Hodei, nire umea, orain dela gutxi ikasi du gaztelaniaz hitz egiten, baina, erdaldunak diren, bueno, erdaldunak, lehen hizkuntza gaztelania duten umeekin gaztelaniaz egiten die, ez? Orduan ikusten dut eta ulertzen dut, batzuen erantzuna dela, presioa ez, azaltzea umeei, venga, euskeraz, euskaraz, euskaraz egin behar duzu, zuk ez aldatu ez dakit zer, baina niretzat kontraesana edo daukadan dilema da, jo, nik interpretatzen dudala bi zentzutan. Bat, Hodeik nahi duela gaztelania praktikatu, dela bere hizkuntza berria eta dagoela pixkat subidoi horrekin eta dagoela praktikatzen, Eta bi, enpatia. Orduan iruditzen zait, jo, badago ume bat izan dituela hitz egiten ikasteko zailtasun pila, logopedarekin dagoela, eta momentu batean, ba, esan diote, bueno, ba, finkotu dezala gaztelania, eta, bueno, holan, ez? Ba, ikusten dut, behin ama bati entzun nion, bere umeari esaten, aizu, behin baizu sustantziagaz. Eta hori esan zuen beste amaren aurrean. Eta jo, beste amarentzat izan zen mingarria. Bale, ba, nire ume, ulertzen da? Osea, nire umeak gaztelaniaz egiten du eta hori zer da, sustantzi bakoa dela? Osea, da ume bat dituela zailtasunak, lortu du gaztelaniaz pixka soltatzea, euskaraz ez da gai, eta esaten duzu nire aurrean sustantzi bako bat dela, gaztelaniaz egiten duelako. Orduan, oso zaila iruditzen zait orekatzea euskararen aldeko apustua argi daukadana, eta nola lortu, ba, parkea izatea euskalduna, eta gero nire umeari, osea, nik uste dut nire umeak ume honi egiten badio gaztelaniaz dela be bai empatiatik. Orduan nik hori ez dut, osea, nik hori errespetatuko dut. Nago. Nik esango nuke formula magikorik ez dagoela, eta egia da kasuan aztertu beharko dela, are gehiago nik lehenago esan dudana, ez zait iruditzen Euskal Herrira estrapolablea denik, hezkuntzan irizpide mota jakin batekin jardun behar denik. Gure kasuan, galderari erantzunez, gure alaba da, Bilboko kale nagusietako batean bizi den bi aita dituen markineraz hitz egiten duen, 5 urte eta erdiko neskatxo bat. Orduan, hautuak, nik ez dakit, hautu hitza ez dakit zenbat aldiz entzun duzuen jadanik. Ze bi gizon elkartzea hautu bat da, sexilioak eta barrak eginda eta dana, eta umeak izatea beste hautu bat da, bide zail, gogor, ez dakit zer, eta hor hizkuntza erabakitzea ere bai. Gure kasuan lehenago esan dut gu euskaraz bizi gara, baina ingelesak ere presentzia bat gure etxean, guk egin genuena izan zen umezaina behar genuen, eta iragarkia ingelesez eta euskaraz jarri genuen. Eta gaztelaniaz ez genuen nahi. Eta orduan aurkeztu zitzaizkigun euskaraz eta ingelesez hitz egiten zuten pertsonak, eta ingelesez hitz egiten zuen pertsona bat iruditu zitzaigun egokiena, 4 urte daramatza gurekin, eta orduan goizero umezaina etortzen denean, in our house we change the language and we speak English. Normalean baten bat egoten bada, edo ez dakit zer, orduan, zergatik, eta hori hizkuntzalaritzan ohikoa da subsidiarietate printzipioa. Gure alabak badaki umezaina dagoen testuinguruan ingelesez bizi dela. Horrela, ya está, amaitu da. Amama Mari Carmenekin gaztelaniaz hitz egiten dut, eta umezaina dagoenean ingelesez. Eta orduan hiru hizkuntzak presente. Zailtasunekin, zuk esaten duzu moduan pila bat, ba, ikastolatik etorri zenean adibidez, nik gogoratzen dut, hasi zenean gaztelania gero eta gehiago erabiltzen, niri oso arreta, oso deigarria egin zitzaidan, joko simbolikoan hasten zen bakoitzean gaztelaniara pasatzen zela, baina igual esaten zuen, jolastuko gara zu zarela medikua eta ni naizela tal, hola, qué tal? Horrarte euskaraz, eta gero, eta zan, hain zuzen ere, ba, joko simbolikoan, gaztelaniaz patioan, da, eta egia da, niretzat hor da igual ere esan dudana, bueno, beitu, ezagutza badu, esploratzen ari da. Niretzat marra gorriak beti izango dira ikusten baldin badut ezagutzan hutsuneak, zailtasunak, edo gehiegizko joerak. Baina, bueno, iruditzen zait onena, hor ez dago, ba, nolabait, eseri geratu eta esan nahi zuen Aratxo, baina ze pasatzen da. Zer, ze azken boladan, ze ikastolan ez da, ez baino ez ari zea, eta zer da. Bueno, eske tal, da azaldu ez gero. Baina gero, nik ere pentsatzen dut, nik gainera uste dut hau behin baino gehiagotan izan dut, claro, nik lehenago esan dizuet, amaren hitz goxoenak nik gaztelaniaz jaso nituen. Eta esaten zigutenean ez hitz egiteko erderaz, nik sentitzen nuen nire amaren hitz gozoak kriminalizatu egiten zirela. Eta esaten nuen, jo, hemen arazo bat daukagu, hau konpondu behar dugu, ze euskarara datozen gehienak nire bidetik datoz. Orduan esan behar da, ez, ekarri hori ere, baina etorri eta venga, gehitu gurera. Bai, nik uste dut hautua dela hori, ba, koherentzia, adibidez nire umearekin ibiltzea mundutik balio dit, bueno, mundutik, Euskal Herritik balio dit adibidez, ba, euskaraz egiteko, osea, berari esker, bai, osea, esan nahi dut. Agian lehen aipatu dugun inertzia, ez, hasiera batean aipatu dugun inertzia, nire umearekin banoa euskaraz egiten dut beti, ez, lehen hitza, orduan hori eskertu behar diot berari, ez, eta berak badaki, ba, osea, bere ama, amatxu, ni naizela amatxu, ba, saiatzen dela euskaraz bizitzen, eta berarekin egotea dela estimulo moduko bat, eta bere ama Katalana dena lehenetsi duela euskara ikastea eta berarekin praktikatzen duela, orduan niretzat hori da euskal kultura kontsumitzea etxean eta etxetik kanpo, helduen artean euskaraz egitea, osea, hori da, eta ez hainbeste, ba, umeekiko, ba, vigilantzia hori, ez? Osea, niretzat hori problematikoa da eta, bueno, ez dakit. Baina zalantza askorekin, ez naiz aditua ezta ere. Azken galdera bat egingo dizut, ze galdera hau zen galdetzeko aukera eman, diet. Eta bai, aisialdiaren inguruan, bada kezka iturri, gaur egun, bueno, agian garai batan gehiago zegoen, baina gaur egun bada aisialdian kontsumitzen dituzten produktuak, urri direla kezka iturri, edo beste alde batetik gehiegi direla behar bada. Hor badago, horren atzean badago heziketako eredu bat ere, badago kalitatearen auzia ere, zuek, ez dakit feminismotik, kazetaritzatik, kulturgintzatik ere hori nola ikusten duzuen, pixka bat zabal galdetzen ari naiz, nahi duzuen haritik heltzeko, nola kudeatzen duzue zuek hori? Niretzat, gure kasuan behintzat, bueno, ni kontziente naiz, esango nuke, aisialdian euskara naturaltasunez bizitzeko, eta niretzat ezinbesteko gauza bat da. Ohiturak gizakiak 0 eta 14 urtean finkatzen omen ditu gehienak hizkuntzari dagokionez. Bai? Orduan, nik zer dakit, museo batera eramaten baldin baduzu umea erakusketa bat ikustera eta bisita gehienak gaztelaniaz baldin badira, zeharka agian esaten ari zatzaizkio arte bisualen mundua gaztelaniaz dela. Bai? Orduan, gure kasuan esango nuke aisialdian aukerak badaudela, baina igual kontzientzia daukagun gurasoak dexente mugitzen garelako. Hau da, egon badaude, baina ez digulako ardura ordu erdi edo ez dakit nolako bidea egitea. Hala ere, hutsuneak egon badaude. Nik esango nuke adibidez komikigintzan edo eleberrigintzan, umeentzako, egon badaude, baina bolada bat gu oraindik ez gara horra heldu, baina inguruan sumatu ditut pixkat zaharragoak direnak, nerabezaroan daudenak, ba agian gustura kontsumituko luketen zerbait dela, baina ez dagoela. Eta nabarmen iruditzen zaidana, baina atzera egin dugula, baina atzera, ez du beste hitzik, da gure garaian, ikus-entzunezkoen kontsumoa estrategia nazional bat ez dakit egongo zen, baina ia-ia ematen zuen. Ze hemen adinagatik seguru nago, Arale, Dotakon, Son Goku, guretzat horiek denak euskaraz izan ziren, euskaraz jaso genituen eta euskaraz heldu ziren. Eta gaur egun zer jaun andreak? Zer da, Gabi Gatos, eta orain guri toka Patrulla Canina, eta horretan adibidez, niretzat baliabideak edukitzea ezinbestekoa da aisialdian eta kulturan. Nik egia da hori ere, esan izan dut, hizkuntza kultura bati lotua baldin badago, kultur eduki bati buruz, hizkuntza bere horretan hizkuntza da, baina da ingelesa ikasi dezakezun bezala. Baina ingelesa etortzen baldin bada mundu batekin edo gehiagorekin, edo bere literaturarekin, literaturekin, munduekin, britainiarra dela, amerikarra dela, ez dakit zer, are aberatsagoa da, eta atxikipenerako, loturarako, sentitzeko gertuago, askoz interesgarriagoa. Niretzat euskarak oraindik hor dauka arazo handiena. Ematen du, jarri dugula helmuga, 900 ordu lektibo jaso euskaraz eta lortu B2 maila. Venga, eta ja, pasatu duzunean muga, listo, eta claro, horrek ez dizu utziko gero euskal gizartean kide lasai edo naturala izaten, ba, edo erreferentziak faltatuko zaizkizulako, eta niretzat, guretzat behintzat oso buruko min handia izan da. Hor badago eta, nik bi novela grafiko atera nituen Patxi Gallegorekin, Nork eta Nori, eta Nork eleberri grafikoaren helburua da euskal kultura partekatu baten irudia ematea. Esatea, hau da, Euskal Herriko biztanle batek nor ezagutu beharko luke. Hau da, gaztelaniaz nork ez daki nor den Cervantes, edo Quevedo, edo Góngora, bai? Eta Euskal Herrian hitz egin beharko bagenu, zein da kasua, bai? Hor, oinarrizko kulturaren saskia izeneko gogoeta bat plazaratu genuen bere momentuan. Niretzat hori arazo handi bat izango da, ze lortuko dugu hiztuen gaitasuna bai, baina gero hizkuntza kontsumitzeko da, bizitzeko, eta oraindik, behar da. Ba, claro, nire umeak 3 urte ditu, gainera Larrabetzun bizi gara, orduan, ba, bueno, osea, claro, eske nik nahiago dut berak ikustea, Pirritx Porrotx eta Marimototx, baina bat batean nahi du ikusi Peppa Pig denbora osoan, eh. Orduan, bueno, arazo hori badaukat, edo Baby Shark jartzen diote ingeles klasean. Eta bai, bueno, ba, uste dut, ba, alde batetik hori baloratu behar dugula, ba, hemen sortzen ari den umeentzako, euskal kultura, kritikaren bat badaukat, baina iruditzen zait, ba, hori Estatu Batuetatik datorrena, ba, dela problematikoagoa, eta bai, ados zurekin, ze gainera telebista ia ez dugu ikusten, osea, diferentzia da, ni txikia nintzenean ETB bat jartzen nuela, eta orain, ba, YouTube jartzen dugu, orduan YouTubeen agertzen zaio, ba, Errusiako ume bat, erakusten bere deskapotable elektrikoa eta horrelako gauzak, ez? Orduan, bueno, ez dakit Netflix euskarazen aldarri hori ez dute gertutik jarraitu, baina bai iruditzen zait erraztuko lukeela desente, ez? Izatea plataforma bat, euskarazko ikus-entzunekin. Guk hor bai adibidez egiten duguna da, ariketa, praktiko oso zehatz bat, eta bai da, bueno, venga, amore eman, bale? Gaztelaniaz ikusiko dugu, edo ingelesez, baina ekintza bera ahaleginduko gara euskaraz izan dadin. Eta gero esan dau, eta ez dakit behintzat, hau da, erlazionatu dezan, produktua euskaraz egon gabe ere, euskaraz bizi dezakela, berak, edo behintzat aukera hori. Ah, bai, barkatu. Ez, eske gogoratu dut, umeen euskaltzaletasunaren, ez, adibidez, etxean saiatzen gara, ba, ipuin gehienak euskaraz ditugu, ez, baina ipuinen bat gaztelaniaz da edo katalanez. Orduan nire umearen zurruntasunetik berak ez du nahi nik gaztelaniaz irakurtzea berari, ez? Orduan nik itzuli behar dut eta dena nik beti hitz egin behar dut euskaraz. Orduan, bueno, ba, hori, badaude kasuak, osea, beti uste dut batzutan gure diskurtsoa dela nahiko ezkorra, ez? Ba, beti jo eta umeek gaztelaniara jotzen dutela, eta, bueno, ba, adibidez nire errealitatean, nire etxean, ba, nire umea da euskaltzain urgazlea edo. <laughs> Bai. Oso ondo, ba, momentuz hona arte, nik nituenak ez dakit, ba, Aitor eta Aidor mikroarekin egon beharko nuke, bai, hau omen dago. Ez dakit norbaitek galderarik egiterik nahiko lukeen, apuntatu duen zerbait. Mikroa bai, ez da mikroa beti ematen du. Bai, nahi duzuena, bai. Zera bat, baina aprobetxatzeko modukoa da, aukera. Dena argi geratu da. Pero ezer ez. Bueno, plaza berotzen duen bitartean kontatuko dizuet bat hola labur xamar, ideiak antolatzen dituzten bitartean, uneren batean zuen alaba edo, semetako batek edo umetako batek, esango balizue berarekin euskara uzteko eta berari gaztelaniaz hitz egiteko mesedez? Ba, nik esango nioke ezetz, osea, nik berekiko, osea, nik berari euskaraz egingo diodala, hori izango dela, di, osea, hori izan delako nire apustua, eta gure harremana, osea, emozionalki ere, ba, euskaraz garatu dudala. Berak gaztelaniaz egin nahi badu, ba, bueno, ba, le seguiría el rollo eta pentsatuko nuke, ba, pasatuko zaiola eta dela errebeldia ikur bat edo, baina ez dakit. Niretzat, sekulako porrota izango zateke. Ja. Hau da, ez da bakarrik galdera bat da, zuk transmititu nahi izan dizkiozun balore, aniztasun, ikuspegi eta, hau da, euskarak hori dena ematen dio gure alabari. Eta bat-batean hori planteatzea, izango zan, ai ama, ez du ezer ulertu. Osea, orain arteko bide guztian, edo nik galdetuko nioke zergatik, edo hau da, konbentzituta nago ez dela gertatuko. Hau da, benetan pentsatu nuen, nolabait galdera ikusi, eta hau da, gainera komunikatu, hau da, ze hor bi gauza daude, gauza bat da egitea eta bestea da eskatzea. Da hutua gainera esatea, oye, que de ahora en adelante prefiero hablar en castellano. Claro, nik hori bizi dut, baina kontrara, bizi izan dut kontrara, nik arrebarekin eta anaiarekin autokontziente egin genuen egun jakin batean, gaurtik aurrera euskaraz egin beharko dugu, ez? Eta hala aldatu genuen, baina kontrara, ez, gure alabak gainera badaki hau da testuinguru batzuetan, ba hori nire ama aurrean dagoenean, edo halakoetan, ba bai gaztelaniaz, hitz egiten dugula, baina niretzat izango da euskara ez dualako bakarrik, da euskara gure kasuan da DNA, gure familiaren D N A-ren parte bat, ADN edo D N A-ren, parte bat da. Eta orduan bat batean izango zan, ez, kendu nahi dut kromosoma hau edo dena, esango zan, ez, eske egitura apurtu egingo da. Gu gara hau, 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 eta euskarak aukera ematen dizu bizitzeko gauza batzuk, sufrituko dituzu beste batzuk, baina bereziki betaurreko hauekin ikusiko duzu mundua, eta guk irudikatuko duguna da betaurreko hauekin ikustea. Nik Getxoko Kultur Etxeko zuzendaria naiz, eta gure administrazio publikoko legeen ondorioz, ez da bateragarria halako kargu bat izan, eta hedabide publikoetan maiztasun jakin batean ateratzea. Orduan utzi nituen Berria eta Euskadi Irratia, pena handiz, gustura egiten nuen zerbait zelako, baina bueno, hautuak hartu behar dira, eta horrek denbora dexente kentzen dit, eta gero egia da nik azken boladan bereziki iaztik hona hartu dudan erabakietako bat da, niri sorkuntzak mesede handia egiten didala. Ez dakit moduan, beste gabe da behar dudala, orduan ahal dela idatzi, bereziki azken boladan nabil ipuinak, antzerkia, bertso sortaren bat okurritzen bazait, ahal dela umoretsuak, ze azken boladan irakurri ditudan bertso lehiaketetako gehienak dira drama oso tragikoak. Eta nagusiki horretan, gero beste saltsaren batean edo beste, baina 7 hilabete eta erdi ditu alaba txikiak. Orduan ulertuko duzuenez, horrek ere denbora asko ez du ematen. Unai, zure kasuan? Buf, denetarik, saltsa guztietan. <laughs> Bai. Ba, a ber, nik egun lan egiten dut Amujen, Emakume Ijitoen elkartean, Bilbon, Otxarkoaga auzoan, eta, bueno, superinteresgarria izaten ari da. Eta euskerarena be bai, justo orain eskatu dugu diru laguntza bat, eta Elhuyar fundazioarekin lan egiteko, euskarak lan egiteko eta holan. Eta, claro, ba, adibidez, ijito komunitatearekin euskararen kontua lantzen denean, ba, ez gara kontziente osea, nik haiekin ikasi dut adibidez, osea, haiek borrokatu dute Otxarkoagako eskoletan D eredua egoteko. Osea, orain dela 3 urte arte A eredua zen eredu bakarra, eskola batean. Osea, hori itzela da. Eta haiek egon dira Eusko Jaurlaritzari exijitzen D eredua jartzeko, ez? Eta iruditzen zait, ba, pertsona arrazializatuekin askotan dagoela halako exijentzia bat, edo kezka, edo reprotxea, edo gure, ez, gure herriak erdalduntzen dituztela eta holan, eta, bueno, ba, ijito herriaren kasua bada superinteresgarria, pila bat mende eman dituztelako hemen. Irakurtzen baduzue David Martinen El pueblo gitano en Euskal Herria liburua, ba, azaltzen du, claro, osea, hemen bizi, Euskal Herrian bizi ziren, pertsona ijitoak, adibidez, 19. mendean, euskaldunak ziren, euskaldun hutsak, ez zekiten gaztelaniarik, osea, romano, hori, ez, bueno, erromintzelarena gero komentatuko dugu nahi baduzu, baina ez, esan nahi dut, erromanesa, osea, haien jatorrizko hizkuntza galdu dute, ez, jazarpen itzela bizi izan dutelako, orduan gaztelaniaz egiten hasi zirenean, ba, kalo, ez, hori dialekto, pogolecto, edo ez dakit nola esaten den, garatu zuten, eta bai, erromintzelarena pixkat eztabaidan daukate hainbat, hor dago barne eztabaida bat, baina kontua da herrietan bizi ziren ijitoak euskaldunak zirela, ez? Eta gero erdaldundu direla, gainontzekoak erdaldundu garen moduan, baina Otxarkoaga bezalako, auzo ghetizatuetan, ba, normalizazio politikak ez direla heldu edo haiek kanpo utzi dituztela, ez? Orduan, bueno, interesgarria iruditzen zait, eskubide linguistikoez ari garenean, eta adibidez, Pirritx Porrotx eta Marimototxekin kritika hori daukat. Askotan esaten dute, ez, eta euskara da gure txorrotxioa, eta ez dakit zer, eta euskara da gure hizkuntza, eta eleaniztasunaren enfokea ez dago oso presente, ez? Eta, ba, adibidez, exijitu ahal diogula komunitate bati euskara ikasteko, eta ez ditugu ikusten, bere, hizkuntza eskubideak urratuak izan dituen komunitate baten moduan. Osea, esan nahi dut, hemen zenbatek dakigu, osea, zer gertatu den ijito herriaren hizkuntzarekin, noiz galdu zen, nondik dator, ez? Zein da erromanesaren jatorria, sanskritoa da, osea, nik hori ikasi dut orain dela hilabete batzuk, ez? Orduan esan nahi dut hori niretzat interesantea dela, ba, egiteko, osea, euskaltzaletasunaz ez joateko, ba, ildo onbligista batet, osea, ez, egozentriko batetik, baizik eta ulertuta, ba, adibidez, etorkinak edo kasu honetan ijito herriak ere badituztela bere hizkuntza eskubideak superurratuak, ez? Eta Ez dakit, ba, etortzen dela emakume bat hona eta zailtasun pilarekin euskara ikasteko, eta ikasi eta igual pentsa dezake, jo, nik kitxua oraindik ez dut berreskuratu adibidez, ez? Eta hor gertatzen dira gauzak. Bueno, hori, gero Argian eta Pikaran idazten jarraitzen dut, eta gero, bueno, aurkezpena aipatu den bezala, ba, bi proiektu ditut martxan, bat da Bizi, bisexualitatea eta euskal komunitatea, webgune bat daukagu Zinegoaken barruan, eta asmoa da erreferente bisexualak ikusgai egitea euskaraz, ba, dauden erreferenteak erdaldunak direlako. Eta bestea da Txalapartarekin liburu bat aterako dugula Amaia Alvarez Uria eta biok, Mariokelak deitzen dena, eta da nola esan izan bollera euskeraz izeneko proiektu baten moldaketa. Orduan, bueno, ba, hori ere da beste lan ildo bat niretzat. Eta señora bertso eskolan be bai, sortu dugu Bilbon, bai. Bihartik hasita asteazkenetan, ba, parketarrak egongo da. Parketarraken helburua da, ba hori, 3-6 urte bitarteko gaztetxoekin helduak ere jolas egitea, horrekin ordu bete eta ondoren 6-9koekin ere bai. Non? Ba, parkeetan. Zergatik? Ba, Urretxu Zumarragan badakigulako euskera gehien arnasgunetxoak hauek direla. Bai eskolak, eskola kanpokaldeak eta parkeak ere bai. Eta bihar esaterako Zelai Aristin izango da, ondoren Trintxeretan eta hurrengo bi asteazkenak Urretxun, ba, Kale Barrenen eta Belaustegi, Euskaltegiko plazan. Eta horretaz gain, a ber, hurrengoa. Ba, Mingailuzeren, Mingailuze, Urretxu Zumarragako joko horiek, ba, bueno, digitalki eta egiteko aukera eskaini zen martxoan, eta orain berriro gatoz, beste 3 astez, eskainiko da, ba, jolas egiteko aukera hori, ba, zuek, seme alabekin, zuek ere bai, eta, ba, oraingo honetan aste bakoitzean sari bana jarriko dugu. Urretxun da Zumarraga, ba, bueno, 50 euroko, ba, baletxo bat pizgarri. Lehiaketa ez, zozketa bidez egingo dugu, eta oraingo honetan eskatuko dizuegu izena jartzea, ba, bueno, behintzat identifikagarri izan dadin. Izen raro bat jarri beharrean, ba, behintzat zuengana gerturatzeko. Hoxe hurrengo 3 asteetarako, eta, ondoren, ba, ja, udazkenari begira, Euskaraldia ez, baizik eta haurren, Piztuta? bai, haurren aurrean helduok heldu, berriro ere badator, topaguneak antolatuta, helburua ere, ba, bueno, helduak, gazteekin, seme-alabekin euskaraz egitea izango duena, eta kasu honetarako, ba, bueno, urriaren 19tik 26ra izango da, 29ra barkatu, eta bertan, ba, bueno, gure asmoa da, ba, hainbat ekintza sartzea, ezta? Eta horretarako, ba, bueno, zuek, ba, guraso taldeetatik, ikastetxeen bidez, edo zuzenean geuri ere, euskara zerbitzutara, ba, proposamenak bidal ditzazkigukezue, ba, hala nahi izatera. Ba, helburua izango delako, egun horietan ere, ba, pixka bat kaleak eta euskararen presentzia hori eramatea, eta, bueno, bertso ibilaldiak, egingo ditugula aurreikusten da, parketarrak ere egingo dugu, hitzaldi, kontzertutxo, bueno, pixkatxo bat irekita gaude, eta nahiko genuke elkarrekin egitea ahal den neurrian. Eta horretarako, ba, bueno, euskararen transmisio mahaitik ere urrian bileratxo bat egingo dugu, baina aurretik ere pixka bat gaia zabaltzen hasi nahi dugu, zeuk ere hitz egiteko eta ideiak badituzue, ba, bueno, zuen foroa baliatzeko eta hartara geuri ere iristeko udaletara ahal den neurrian gauzatzeko. Ez? Zeren, bueno, badakigu bakarrik ezin dugula eta elkarrekin ea nola iristen gean. Honenbestez, ezta? Publizitatea. Jone Fernández eta Xabi Paya, estimatua. Eskerrik asko. Eskerrik asko.